zaizkizu gaurko borrokak? Bueno, gaurko borrokak, gorrak izan oso gorrak, kao asko. Jende oso natorri da, profesionalak, Zaragozatik bi rumano osonak. Eneko finalidatua, kaoz galdu, borroka oso ona izan iken, baina olako gauza pasatzeie. Eta gero amaterrak, bakizue, ume gaztek, 15-16 urtekok, rodatzeko pixkat, eta bueno, nahiko ondo dena. Aurten lehengo urteekin alderatuta, ezberdintasunak notatu aldira? Bueno, ezberdintasunak izan die, lehengo urten rin baten gainen ingenula, eta aurten kaiola baten barrun. Leku gutxiko, rina dauzke zazpi bider zazpi, eta hone dauzke 5 metro karratu barrenen. Hortaz, leku gutxiko da borrokatzeko, presio gehiago, ezintza enbeste aldein bata bestetik, eta bueno, pixkat golpeo gehiago. Jokalarietan, borrokalarietan beraz notatu da, Bai, notatzea, presio gehiago, garo. Zutxuta zaure 7 metrotan alditxea eta geporrikia, eta hemen kolpe batetik alditxezu, baina bigarren goztik ezin dezuin, kaiolen itxuta zaude. Bai, gorragoa da. Jendeak nolako harrera egin du? Bueno, espero zana, lehengo urteko eta lehengoen, igual gehiago izan zan, zatik, dirua normal, krisizan ondia dago, eta notatzea, baina ezin gak ejatu. Neko jende urbildua, berrundapiko pertsona, ezin gak ejatu. Adibidez, Enekoren golpea? Bueno, hoi irikita harrapatu jo, bakizu, haizei gabe gatua eta 10 segundu are. 10 segundu ez baldin baltsatzen, haizei gabe gatzea, eta jotzean gundu eskubileakin irikita eta harrapatu indio kontran. Gauzi pasatzea. Eta espero zan irabazi izatea edo? Bai, zati ondo entrenatu du, ondo preparatu da, eta gaina oso errez hasi irabazten finala. Semifinala oso errez irabazi du, eta finala oso ondo izan. Baina, bakizu hemen jende asko tolosarra da, eta beha emozionatu inda, eta lasai jolastu beharren bere aurkariakin ero ez zela junda. 3 puntu zanazkin bentajan da ero ez zela aurrea junda, eta holako gauza horren ikia.